feminismoa izan daiteke agian egunero berreraiki behar den bide bat. Nik uste dut bide horretan, garrantzitsua da alde batetik hausnarketa bat izatea eta atsedena, gero ere bereganatzeko indarra edo bultzada hori, patriarkatua deusestatzeko edo akatzeko. Uste dut beharrezkoa dela beste bizimodu berri bat eraikitzea. Niretzako feminismoa da gehien bat borroka bat. Borroka bat implikatzen gaituena bai norbanakoak, bai gizarte osoa, eta zure barneko baloreetan eragina izan behar duena. Niretzat feminismoa da sistema patriarkatuaren kapitalista eta heteronormatiboaren aurka borrokatzen duen borroka edo esan tresna bat da, eta berdintasuna duena helburu. Eta nik uste dut horrelako borrokak norbanakotik hasi behar da eta gero jendarteari kontzientziazioa piztu behar diogula, Nik esango nuke feminismoa dela emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean sinesten duen filosofia eta berdintasun hori lortzeko borroka. Eta mugimendu feminista 19. mendetik hona beti saiatu dela emakumeen diskriminazioa salatzen eta gizartean halako eraldaketa bat gertatu dadin borrokatzen. Urratu izan ditu ere gehiago, azken finean emakumeak gizarteak eraginda daude eskutuko ekonomia horretan sartuak ez direlako kontsideratzen enpleguak egiten dituzten lanak, eta azken finean eskubideak ere gehiago urratzen zaizkie. Historikoki eman direnean krisi zikloak emakumea beti bueltatu da etxera lanera, emakumeon berez lanpostu prekario horiek gizonezkoak okupatzeko. Gu beti izaten dugu, emakumeok beti egon gara krisian. Ez da, oraindik ez dugu izan denboraldi bat non emakumeok gure eskubide guztiak bermatuak izan ditugu, non lan duinak izan ditugu, non berdinak kobratu dugu lanpostu berdinagatik, beti egon gara krisian. Eta beti guk ere esaten dugu, indarkeria, emakumeon kontrako indarkeria ez direla bakarrik jipoiak edo heriotzak, azkenean lanpostuetan egiten den emakumeon kontrako presioa, emakumeon gutxiago kobratzea, guzti hori ere indarkeria da, indarkeria aurpegi asko ditu. Eta ez dutelako nahi ez da, porque guk egiten dugun irakurketatik sistema guztia akatu behar da. Eta egun dauden instituzioak sistemanen mantenua bilatzen dute, Gasteizko udaletxea, martxoaren 8an oso guapo ateratzen dira dana argazkian, baina gerozoaz aurrekontua begiratzea, eta berdintasunerako partida oso txikia da. Eta ez dituzte prebentzio kanpainarik egiten... Gizarte egoteko zuloa dago. Ez da nahikoa, baina ez da nahikoa izango. Gaur egungo instituzioak jarraitzen duten bitartean. Horiek dira, benetako mina egin dutenak, berdintasun faltsu hau aurrera eramateko eta bizirauteko. Oso urria. Dira, jendartean dago kriston zauria handia, matxismoarekin o sistema patriarkalarekin, eta egungo instituzioek jartzen dutena da umeentzako tirita txiki bat, marrazki polit batekin, baina hori da jartzen dutena. Eta ez doaz errora. Orduan, bai lagundu aldez pixkat kaleratzeko asuntua, baina benetan ez dituzte inongo neurririk jartzen. Azkenengo hamarkadetan feminismoa dela eta eskubide asko bereganatu ditugu, esparru desberdinetan, lan eremuan, eremu pribatuan, zein publikoan, familia barruan ere, kalean, gure harreman pertsonaletan. Baina aldiz ere, oraindik nik uste dut eskubide asko falta zaizkigula, bereganatu behar ditugula oraindik ere, eskubide gehiago diskriminazioa adibidez existitzen da oraindik ere. Mugimendu sozialen bitartez lortu ditugula
eskubide guzti horiek, baina azkenengo garaian igual instituzioak bereganatu dute diskurtso hori, feminismoaren diskurtsoa, eta modu batez azaltzen dute berdintasun bat lortu dugula. Berdintasun faltsua niretzat. Kontzientziazio maila, gure ustez berdintasun faltsu honek kriston mina egin dago, ez? Jendea ez dagoelako borroka hori oso piztuta berdintasun faltsu horretan, hezkuntza mailan oso ahaztuta dago, ez? Borroka feminista hori esaltzen digutelako berdintasun batean bizi garela eta egun emakumeak eta gizonak berdinak garela. Uste dute maila guztietan eman direla urratsak. Eman dira bai formazio mailan, gaur egun emakumeak esparru gehienetan parte hartzen dugu, unibertsitatean, badaude bai oraindik esparru batzuk non emakume oso gutxi dauden, irakaskuntzan talan, lanbideetan ere asko zabaldu dugu, bai gelditzen da, enpresetan eta goi karguetan oso emakume gutxi daudela, baina urratsak toki guztietan eman dira. Nire ustez, arazoa da urrats horiek ez direla finkatzen. Eta egoerak aldatzen direnean berriro atzera pausoak etortzen dira. Nire ustez, aurrerapen handiak egin dira borroka feministari esker. Tamalez, krisiaren aitzakiarekin, eskubide guzti horiek murriztu egin dira. Adibide, igual, oraintxe bertan niretzako garrantzitsuena da abortuaren erreforma, ez? Nik uste dut hezkuntzan desiente egin dugula aurrera, gaur egun esan daiteke emakumeak oraindik ere badaude desberdintasunak, ezta irakaskuntzan arlo batzutan eta beste batzutan mutilenetan esken artean, baina esango nuke hezkuntzan egin dugula aurrera pausorik handiena eta gaur egun oso emakume prestatua dauzkagu irakaskuntzari dagokionez. Eta gero esango nuke lan arloan ez espero bezain beste. Gaur egun oso emakume kualifikatua dauzkagu, baina gero lanera doazenean normalean bere maila baino gutxiagoko lanpostuetan ari dira. Indarkeriari dagokionez zertxobait gizartearen mentalidade aldatu dela, baina oraindik ere pauso asko eman beharrean gaudela, ze gaur egun oraindik ere indarkeria matxista hor dago, eta nik susmoa dut gainera areagotu egin dela azken urteetan. Batzuk esaten dute krisiagatik dela. Nik uste dut batez ere berdintasunak aurrera eginala, gizon batzuengan jarrera matxistak areagotu egiten direla. Halako erreakzio moduko badagoela gizonezko batzuengan emakumeak aurrera egiten duten neurrian. Beste batzuk ez, beste batzuk sinesten dute berdintasunean eta borrokatzen dute berdintasunaren alde. Nik nire buruari galdera bat egiten diot. Jendarte patriarkatu honek deskribatzen dituen eskubideak dira nik nahi ditudanak? Porque haian ez dira nik niretzat edo besteentzat nahi ditudan eskubideak. Nire gustatuko litzaidake emakumeak eta emakumeok eta gizonak binomio horretatik haratago pertsonak beste bizimodu edo beste jendarte eredu berri bat osatzea, eratzea, guk eskubideak baloretan oinarrituta ber idaztea edo ber identifikatzea eta hortik abiatuta aldaketa transversala edo osoa osatzea. Orduan niretzat agian eskubide urraketarik larriena askatasun falta hori da nik erabakitzeko nola bizi nahi dudan. Niretzako okerrena da aukeratu behar duzula. Hau da, zure militantzian dedikazio bat eman nahi baldin baduzu, zure lanbide, profesioan urratsak eman nahi baldin badituzu, aukeratu behar duzu eta orduan zure esparru pertsonalean hainbat gauza ezin dituzu garatu. Emakume gehienak uko egiten diote
etxez kanpoko lanari edo militantzian sakontzeari eta hori, nire kasuan kontrakoa izan da, nire ustez hori da okerrena, aukeratu behar duzula, ezin dituzula esparru guztiak nolabai garatu, gizonezko gehienek egin dezaketen bezala. Hezkuntzan adibidez, edukien aldetik beti mutilak egon dira protagonista, gu bigarren mailako protagonistak izan gara beti. Espazioa hartzeko orduan, patio orduan, beti egon gara eskina batean eta aldiz mutilak egon dira hor azuzantzak, eta gero hizkuntzan ere, hizkuntza sexista erabiltzen dela orain ere. Eta gero azkenik kalean bizi ditugun egoerak, ez? Uste dut feministo gainera beti esaten dugu norberaren egoera interesgarria bada ere, eta norberarentzat baliogarria bada ere, askoz ere interesgarriagoa dela beti emakumeen egoera orokorrean ikustea, ezta. Baina bai gazteriarekin oso arazo larria izango dugula. Alde batetik hezkuntzan ez dalako zero egiten, beste alde batetik ez dutelako beraien amaman borroka hori ikusi, ez? Gure berdintasunaren aldeko borroka hori ikusi, sentitu. Baina hala ere esan beharra dago ere Gasteiz mailan esaterako gazte mugimendu oso indartsua sortzen ari dela eta bueno, ari direla kontzientziazio maila hori landu nahian edo. Guk eskatzen duguna eta guk esaten duguna behin eta berriz da sistema akatu behar dela. Ez? Sistema kapitalista heteropatriarkalak azken finean da urratzen dituenak eskubideak. Eta zehazki bai ematen digula igual garrantzi gehiago komunikabideei, hezkuntza, gero dago beste arlo bat sozioekonomiari dagokionez, eta gero kultura, ez? Kultura ere oso garrantzitsua ikusten dugu, baina bai borroka transbertsal bat izan behar da. Bizitzan dauden arlo guztiak jorratu behar ditugu.